Bai, entzuten da? Bai. Arrasti on. Hasiera emango dotsegu 2024ko apirileko ohiko osoko bilkurari. Lehenengo puntua 2024ko otsailaren 29ko eta martxoaren 21ko osoko bilkuren bideo-akten onespena, hala badagokio. Ez zer esaterik edo? Ez. Ez bada zer esaten, onartutzat ematen da. Bigarren puntue, 1444/2024 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko informazio batzordean irizpena, kredituen judizioz kanpoko aitortzari buruzkoa. Dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior de reconocimiento extrajudicial de créditos. Orduan, Alberto Ogasun zinegotziak azalpenak emongo dauz, eta hirugarren puntuarekin batera eztabaidatuko dugu. Hirugarrena 1557/2024 espedientea, Ogasun eta Barne Erregimeneko informazio batzordean irizpena, laugarren omisio eragozpenari buruzkoa, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior de omisión de reparo número 4, eta hemen be bai, Albertok emongo dau azalpen txiki bat. Arrasti on. <clears throat> Espedientean nahasten diren, alde batetik, espedientean nahasten diren kredituen judizioz kanpoko aitorpena onartzen 2.606 euro eta 48 zentimokoa. Aurreko ekitaldiei dagozkien gastuak dira, 2020, 2021, 2022 eta 2023koak. Zehazki, egile eskubideei, arratoiak hiltzeko zerbitzuei, udal lokalen gastuen likidazioari eta zuntz optikoaren zerbitzuari dagozkienak. Beste alde batetik, Galdakao Garbiketak S A-ren 2024ko otsailaren egindako lanei dagozkien faktura, 174.020 euro eta 37 zentimokoa baliotzat ematea eta kontu-hartzaileak egindako eragozpena kentzea. Bestetik, Presero Espainia S A-ren 2024an egindako lanei dagokion fakturak 131.631 euro eta 59 zentimo guztira baliotzat ematea eta kontu-hartzaileak egindako eragozpena kentzea. Kontratuz kanpoko faktura dira eta teknikari eskudunen aldeko txostena dute. Era berean, adierazi behar da martxan jarri dela hiri hondakinen solidoak biltzeko kontratu berria esleitzeko prozesua. Eskerrik asko. Azalpena entzun da, eztabaidara pasatuko gara osoak, Josu Solorria, Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea, Alfredo. Arratsalde on danori. Gai horri buruz hitz egingo dugu aurreko osoko bilkura batzuetan, eta ez naiz askoz gehiago luzatuko. Hainbat hilabete, garbiketa kontraturik gabe jarraitzen dugu, eta osoko bilkura batean faktura baliozkotzen jarraitzen dugu. Enpresa emandako zerbitzuengatik kobratu ahal izan dezan. Eta ia jarraian, antzeko arazo bat dugu. Ez dago hiri hondakin solidoak biltzeko kontraturik indarrean. Aurreko kontratuaren aurreko esleipenduna zerbitzua ematen ari dena da Presero. Azken kasu horretan, Presero enpresaren kontratuaren luzapena 2023ko abenduaren 31an iraungo zen. 4 hilabete daramatzagu kontraturik gabe horrelako gai garrantzitsu batean. Es decir, a falta de una, dos. Lo que en cierta manera va indicando una tendencia y una manera de proceder, a nuestro entender, poco adecuada y con escasa planificación en su desarrollo a la hora de llevar los expedientes de contratación pública. Estamos hablando, insisto, de dos contrataciones de las más importantes que puede tener un ayuntamiento. Se nos dice que en el tema de recogida y transporte de papel, cartón y residuos sólidos urbanos, se nos informó en la comisión, en la anterior comisión de Hacienda, ha influido la cuestión de la segregación de Usánsolo, como si esta cuestión fuese un daño colateral de la misma. El problema es que, como decía, ya son dos veces y seguidas en las que vence el contrato o la prórroga del mismo y nos pilla el toro. Y de manera atropellada hay que validar facturas porque el contrato no existe. Por lo tanto, el escudo de Usansolo, para y contra todo, no justifica lo que consideramos una mala praxis en el desarrollo de los expedientes de contratación. Es poco asumible que mes tras mes tengamos que seguir con la misma problemática que empezó con Garbiketa, lo recordamos, y continúa ahora con Presero. Y no sabemos ni cuándo va a terminar este asunto. No hay que olvidar que cuando hablamos de contratación pública, estamos hablando de principios absolutamente imprescindibles en el tráfico jurídico, como son la legalidad, la seguridad jurídica y la transparencia, entre otros. Tal es así que la intervención de este ayuntamiento ha vuelto a emitir un reparo respecto a esta cuestión, significando la nulidad de las actuaciones posteriores a estos vencimientos contractuales, cuando ya no existe contrato que los sustente. Bajo nuestro punto de vista, es inadmisible. Ya lo dijimos, es absolutamente imprescindible que los expedientes de contratación, prórrogas incluidas, se lleven a cabo en tiempo y en forma, es decir, con una correcta planificación para poder hacer frente a las posibles eventualidades posteriores. Y es evidente que esto no se ha hecho. Erantzukizunez, zerbitzua normaltasunez ematen jarraitu ahal izateko eta enpresak denbora horretan eman dituen zerbitzuengatiko fakturak kobratu ahal baditu, ez dugu gastu hori baliozkotzearen aurkako bozketarik egingo. Eta beraz, abstenitu egingo gara. EH Bildu. Bai. Bueno, nirea gero Asierrek nahi badu zeozer esan, oso laburra izango da. Lehen esan dudan bezala, Preserogaz egindako, bueno, fakturak dauzenak, momentu honetan, kontratu berria esleitzeko prozesuan gaude. Batzordean komentatu zen, Usansolo segregazioa dala eta, bueno, horrek eroan dauz bere denporak eta horren, erabakiape, bueno, holako gauzak, sortzen ditu, ez? Beste alde batetik, Galdakao garbiketak, egindako lanak, hilero egon gara komentetan gauza berdina. Hil honetakoa da azkenengo faktura, ja martxan dago kontratu berria. Izan dira zila batzuk, baina hori martxan dago. Osea, que nik uste dut ez dela asunto hain larria, hemen mahai gainean ipintzen dena. Nire aldetik ez dago besterik. Bai, arrasti on danori. Gauza da, hor, faktura hauek udalbatzak, erreparoak kendu behar direla, eta horretarako ekartzen ditugu, udalbatza honetara erreparoak kendu daitezen. Albertok oso ondo esan du, Galdakao garbiketaken azken faktura izango dela era irregularrean eta erreparoak kendu behar dioguna. Danok dakigu dagokion batzordeetan azaldu delako zer gertatu zen Galdakao garbiketekin, zein izan zen egoera eta zergaitik gertatu zen orain, faktura horiek, egon beharra, Galdakao garbiketak lizitazio denboran, erreklamazio bat jarri zuelako eta horrek guztia atzeratu zuelako hile pilo bat. Eta orduan, aurrera egin beharrean, zuhurtziaz jokatuz eta gure teknikariei kasu eginez, egin genuena izan zen paralizatu prozedura eta jadanik egon zanean ebazpen bat, ebazpen hori udaletxearen aldekoa izan zan, eta orduan jarraitu zen prozedurarekin. Hori garbiketei dago, Galdakao garbiketa enpresari dagokionez. Eta higi edo hiri hondakinen biltzeari dagokionez, hiri hondakinen biltzeak bageneukan prestatuta eta batzordetan esanda dago, eta bazeuden pliego teknikoak eta pliego administratiboak eginak era batera jokatzeko. Baina teknikarien artean eginiko bileretan, non aldundiko teknikariak ere bertan egoten ziren, adierazi ziguten komenigarria litzatekeela itxoitea jakin arte nola kudeatuko diren gauzak bai Galdakaon eta bai Usansolon. Eta hori erabaki tekniko bat izan zen. Orain badakigu nola egin behar dugun eta ja erabaki tekniko hori helarazi digute. Beraz, batzordean komentatu zan moduan jarraituko dugu aurrera. Eskerrik asko. Bigarren txanda, Usoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskal Herria Bildu, bozkatuko dugu. Bale, bozkatuko dugu. Bigarren puntua, judizioz kanpoko kredituak aitortzeari buruzkoa, aldeko botoak. Danok alde, ez da? Danok alde. Bale, ba, danok alde bozkatu duzue, orduan, onartu geratzen da. Eta hirugarren puntua, laugarren komisio eragozpenari buruzkoa, aldeko botoak. Kontrako botoak, abstentzioa. Bale, auzoak alde, Usansolo Herria alde, PS abstentzioa, EAJ abstentzioa, EH Bildu alde, hortaz, onartua geratzen da. Laugarren puntue, MIE 578/2024 espedientea, Ogasun eta Barne erregimeneko informazio batzordean irizpena 2024ko transferentzia eranskinen lehenengo aldaketari buruzkoa. Expediente 1558, 2024, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior de modificación 1 del anexo de transferencias 2024. Alberto Ealok berriro azalpen txiki bat emango dau. Bai, <clears throat> osoko bilkura honetara ekartzen da 2024ko ekitaldirako transferentzien eranskinaren lehen aldaketaren onartzea, espedientean jasotzen den bezala. Dokumentu hori aldatu egin da, batez ere Usansoloko erakundeei dagozkien partidak kendu direlako, bai eta beste partida batzuk eguneratu direlako, B, hainbat arlotako txosten teknikoen arabera. Eskerrik asko. Ba, eztabaidara pasatuko gara. Auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, bai. Sí, buenas tardes. Vamos a adelantar, el voto va a ser abstención, porque entendemos que viendo cómo se han presentado las subvenciones o cómo la intervención a dar las explicaciones, entendemos que se está reiterando las subvenciones nominativas y entendemos que por ello las entidades sociales del municipio se ven restringidas a poder concursar en igualdad de condición y capacidad que el resto, por lo tanto, nos vamos a abstener. Ba, Eusko Alderdi Jeltzalea. En este punto se habla de disminuir las consignaciones correspondientes a subvenciones nominativas para asociaciones del municipio de Usansolo y, por otro lado, y al hilo de lo anterior, se modifica el anexo de transferencias, aumentando las transferencias y gastos corrientes. Yo quisiera hacer algunas consideraciones al respecto. Por un lado, volvemos a llamar la atención sobre la obligación que establece el mandato legal de que el régimen de subvenciones se debe tratar en régimen de concurrencia competitiva para garantizar los principios de transparencia, objetividad, igualdad, etcétera. Y este ayuntamiento, sigue abusando de la concesión nominativa, como es evidente, ¿no? Sabemos las ventajas, todo esto entrecomillado, en lo de ventajas, que supone el hacer uso de las subvenciones nominativas. Lo que sí es claro es que con el abuso de las subvenciones nominativas es imposible la planificación de los recursos públicos y la fijación de unos objetivos concretos en un determinado plazo. Se actúa, por lo tanto, a salto de mata, como en tantas otras cosas, dependiendo en el momento y la situación en concreto. Por otra parte, y en otro orden de cosas, aunque las consecuencias terminan siendo las mismas, la previsión de gasto de transferencias corrientes desde el comienzo del ejercicio presente, y como se indica el informe de la intervención, ha pasado a ser, por mor de las modificaciones e incorporaciones de crédito continuadas, de una cantidad de 4.204.538 a 5.298.000, es decir, más de 1 millón de euros. Más gasto, más déficit. A 4 meses de empezar el ejercicio, solo a 4 meses, y siguiendo la misma tónica de años precedentes, por mor de las continuas incorporaciones o modificaciones de crédito de las diferentes partidas, de ahora quito aquí y pongo allí, de ahora solicito una modificación presupuestaria para llevar a cabo algo que ni siquiera aparecía mencionado en el presupuesto aprobado, debido al uso y al abuso de esta especie de ingeniería presupuestaria, en abril, repito, ya el presupuesto que en su día se aprobó empieza a ser irreconocible. Ya no solo para los propios partidos de esta corporación, sino para cualquier ciudadano que se acerque a examinar el presupuesto que se aprobó en diciembre de 2023. Y con todo ello, pues va desapareciendo la transparencia, la seguridad jurídica, principios básicos que deberían sustentar cualquier presupuesto. Y por último, decir que durante la pasada legislatura se prometió llevar a cabo un estudio económico-financiero de la viabilidad y concesión de las subvenciones, es decir, una planificación de las mismas, como tantas veces se ha reclamado desde la propia intervención. A día de hoy, y han pasado algunos años, seguimos sin tener noticia de aquella promesa. Al parecer, ni está ni tampoco se le espera. EH Bildutik. Ez, EH Bildu. Bueno, hasteko PSE-gaz, bueno, alde, bueno, nik neurri berean be, EAJk esan dauen lez, gure asmoa da, da hori bapaino gehiagotan esan da, beste osoko bilkura batzutan, gure asmoa da oraindik, plan estrategikoa, diru laguntzen plan estrategikoa onartuta ez dagoenez, hori sartzeko, partida gehiena konkurrentzia kompetitiban dalakoan. Horrek, daroa, barez, lan handi bat, eta arlo gehienetan horretan dabiz. Gure dut esan, azken batean hori da gure helburua, eta bai horrek, bere denpora behar dau. Beste alde batetik, esango nuke, hemen, bota zuzen datu batzuk, nik ez dakit nondik dauz atarata, egon zara, hasi batean komentetan, diru laguntza direzela aurrekontuen 4.000 eta pikuko dirue, gero pasatu direzela 5 milioi eta ez dakit nondik dauzen datu horrik atarata, baina nik horrik ez doaz, nire mahai gainean ez dauz behintzat, ez dakit nondik, atara direzan. Eta, nik esango nuke, beti esan dugun bezala, guk hemen, gure gobernuan, ideiak nahiko ez, esango nuke ideiak argi ditugula eta kudeaketa dinamiko batean sartzen gara. Honek zer esan nahi du? Hemen dagoen tresna bat zuok askotan erabilitakoa ganera, eta direz, aldaketak egiten direzen, aurrekontuen aldaketak egiten direzenean. Holako, ez dakit, zelan esan, holako gauza batzuk esan aurretik, pentsatu egin behar da apur bat zer dagoen horren atzetik, horren ostetik, ez? Horren ostean dau lan pila eta ganera jakin egin behar da horrek aldaketak egin direzen aldaketak zeri buruzkoak direzen. Ze holan esatea da botatzea, hori da nahiko erreza, ez? Bai, horren atzetik zer dagoen, horrera hori da beste nik uste dut gauze garrantzitsu bat. Ez dakit, nire aldetik ez dago momentuz besterik. Bigarren txandara, pasatuko gara, Auzoak, Alonso Larria, Alderdi Sozialista. Vale, se está trabajando el plan estratégico de subvenciones, ¿para cuándo? Es decir, un periodo de tiempo. Ya llevamos meses de legislatura, entonces, si es verdad que con ese plan estratégico podríamos asegurar mucho mejor cómo se pueden redactar todas las subvenciones. Eusko Alderdi Jeltzalea. Sí, yo solamente quería hacer tres matizaciones. Una, un poco al hilo de lo que ha dicho Nerea, del Partido Socialista. Efectivamente, el plan estratégico se mencionó ya en la pasada legislatura. Estamos hablando de más de 5 años. Realmente, me parece muy bien que se tenga el objetivo de llevarlo a cabo, pero la pregunta la ha dicho muy bien Nerea, ¿para cuándo? ¿Tenemos que esperar a otra legislatura? No sé, yo creo que es una cuestión de calado suficiente como para que el equipo de gobierno lo tome en consideración, ¿no? Por otra parte, ¿de dónde hemos sacado los datos? Bueno, pues los datos yo no me los invento. Los datos los saco de la documentación que se nos suministra a todos los concejales para preparar el pleno. No, no, desde luego yo no me los he inventado. Y por último, no hablamos de que no se haga un trabajo importante o ímprobo para hacer los presupuestos o las modificaciones presupuestarias. Lo que estamos hablando es que ya el año pasado, estoy hablando de memoria, pero creo que fueron 14 modificaciones presupuestarias. Este año llevamos ya un par de ellas o tres. Hay constantes cambios de incorporaciones de crédito y al final el presupuesto se hace irreconocible. O sea, de lo que se aprobó en diciembre a lo que al término o al cabo de finalizar el año siguiente del ejercicio, pues es que parece otro presupuesto diferente y nosotros estimamos que no puede ser. Un presupuesto tiene, está claro que a lo largo de un ejercicio existen una serie de consideraciones o de cuestiones que, bueno, pues pueden hacer que tengamos que solicitar una modificación presupuestaria y aprobarla, pero otra cosa es hacer un sinfín de incorporaciones y de modificaciones presupuestarias que al final pues atentan un poco contra la seguridad jurídica y contra la transparencia que debe tener un presupuesto, ya no solamente de cara a nosotros, sino de cara a toda la ciudadanía. Eskerrik asko. EH Bildu. Bai, bi gauza. Lehenengo hori plan estrategiko barria, zuk esan duzu, pasadan legealdian ja hasi gintzezala horregaz. Ez dakit, pasadan legealdian zegoen indarrean plan estrategikoa, amaitu zen igez, orduen 24an hasiko da, egingo da 24rako plan estrategiko berria, izango da 24, 27 artino. Hori alde batetik. Beste alde batetik, nik ez dakit, nik hemen dekot berriro, Galdakaoko udala anexo de transferencias corrientes berria. Hau da, dagoena momentuz eta hemen ni ez banau erratuta hemen egiten dau 4.176.000 euro. Ez dakit, 5 milioi nondik atera duzu bai, bueno, hori, argituko dugu nahi duzunean. Beste alde batetik, aldaketa direla eta, esango nuke beste gauzatxo bet. Lehen aldaketa izan zen baja ematea, maileguari, alde batetik. Horren ostean, eta berehala egin zen alta emotea, horren, bueno, horren, ekarri, ez, bueno, ekarri zizkun, baja batzuk berriro alta ematea, ez? Horren ondorioz inde bat izan dela kreditu inkorporazioa, kreditu, inkorporazio bat, eta gero beste bi transferentzia de créditos eta crédito adicional dekretuz indana. Horrik direz indirezen guztiek. Da ez dau, ez dakit horrek ze arazo edo dekin zuontzat, ez? Bai, bueno, ez aleike handie dala. Eta, ez dakit, ez dut uste besterik, dekodan holan esateko. Bai, bazue norbaitek, Bai, nik bakarrik aipatu, legeak dio egia da, konkurrentziara jo behar dugula, eta konpromiso hori badaukagu. Prisak nik ez dakit ze guk, eredu hau gaur egun mahai gainean dauena eta aldatuko duguna, aurretik etorri dana izan da. Eta urte asko egon dira eta aukera asko, konkurrentziaz planteatzeko diru laguntza hauek. Eta ez danean ezer egin orain, ez dakit zergatik, hainbeste prisa, ez da? Eta gero, berak esan duenaren bidetik, Albertok esan duenaren bidetik, ekartzen dugun modifikazio hau guztiz justifikatuta dago. Osea, Usansoloko, diru laguntza guztiak hemendik atera egin behar ziren. Eta gero sartu egin dira beste batzuk, eta adibide batzuk aipatuko ditut. Adibidez, eskola materialagaitik, ematen diren diru laguntzak handitzeko, partida bat, eta hori orain egin behar zan. Auzo elkarte berri bat sortu da eta jaiak antolatzeko eskatzen duen diru laguntza berri bat, ez zegoena sortuta, jai batzorde hori, aurrekontuak onartu zirenean, eta beste adibide bat izango da, kirol talde bat, igo da mailaz eta diru gehiago beharko du kudeatzeko, datorren, denboraldiari begira. Orduan, uste dugu, zer dagoen aldaketa hauen atzean, garrantzitsua dala. Ze dau, herri honetako funtzionamendua eta herri honetan, lanean dabizen elkarteei laguntzea alde batetik eta herri honetako pertsonek eta behar dituzten behar batzuk eskola materialaren kasuan, horiek asetzea. Hala, bueno, bozkatu baino lehenago, nik horre Edurnek esan dauenean harira. Hitz potoloak ondo dauz eta hori guztia, nik ulertzen dut eztabaida politikoa, baina esatea segurtasun juridikoa zalantzan jartzen dela, Diru laguntzen aldaketak izan dienen, bata Usansolokoak kentzea, legez ezin doguzelako ja emon diru laguntzak Usansolokoak. Gero, kirol talde bat kategoriaz igo dalako eta auzo elkarte bat sortu dalako, ba bueno, ondo, baina hau da errealitatea. Gero beste gauza da, hitz potoloak eta hori guztia, eta segurtasun juridikoaren zalantza eta hori guztia. Beraz, barre egin nahi baduzu Ainhoa, baina, hau horrela da. Errealitate hau da. Beraz, lan egin da hiru gauza horientzat, kasu honetan. Bozkatuko dugu. Bai, bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Auzoak alde, Usansolo Herria alde, PS abstentzioa, EAJ abstentzioa, EH Bildu alde, hortaz, onartuta geratzen da. Bosgarren puntue, 2143, 2024 espedientea, Ogasun eta Barne erregimeneko informazio batzordean irizpena, 2024, 2027 kreditu konpromisoari buruzkoa, expediente 2153, 2024, dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Régimen Interior de compromiso de crédito 2024-2027. Orduan, Toñok, mugikortasun zinegotziak emongo dau, azalpen txiki bat. Arratsaldeon. Aprobar la modificación de los compromisos créditos para los ejercicios 2024-2027. Se incorpora la necesidad de suscripción del convenio para el refuerzo de la lanzadera entre Galdakao y Metro Bolueta. Este convenio ya estaba en vigor durante el periodo del 2020 al 2023, así como la compensación del déficit generado para los años 2024, 2025, 2026, 2027. El coste económico que conlleva el refuerzo de la prestación de los servicios sea sufragado a partes iguales por el Ayuntamiento de Galdakao y la Diputación Foral de Vizcaya. Bale, ba, eztabaidara pasatuko gara, auzoak, ez, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, ez, Eusko Alderdi Jeltzalea. Bueno, aquí estamos ante la petición y aprobación de la inclusión de un compromiso de crédito de los que nosotros sí estimamos que son necesarios llevar a cabo. Se solicita la inclusión de una partida para reforzar el servicio de lanzadera, incluyendo dos nuevos horarios. Digo dos nuevos horarios, entre comillas, porque estos horarios ya existían en 2015 y luego se suprimieron. No obstante, tras la firma del nuevo convenio con la Diputación para garantizar el servicio de lanzadera hasta la llegada de Metro a nuestro municipio se constata y recoge de nuevo esta necesidad y una petición ciudadana para reforzar el servicio en determinados horarios. Por lo tanto, nosotros apoyaremos la inclusión de este compromiso de crédito. Hala ere, atentzioa eman didan zerbait esan behar dut. Según el informe de necesidad, literalki irakurtzen dut, dioenez, durante los años de ejecución del acuerdo anterior, en los 4 últimos años, la lanzadera ha demostrado ser crucial para mejorar la movilidad urbana al reducir la congestión de vehículos y las emisiones contaminantes. Eta nik, galdera hau egiten dut. Ondasun horiek guztiak ez al zituen lanzaderak ere 2005ean? Garai hartan gogoratu beharra dago. Gobernuaren taldea sostengatzen duten alderdi batzuek indarrez protestatzen zuten lanzaderaren aurka eta haren aurkako kartelak jartzen zituzten. Besterik ez. EH Bildu. Ez dakit. Bigarren txanda, auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea, bai. Arrasti on, eskerrik asko alkate jauna. Hitz egin duzu hitz potoloei buruz. Hitz potoloak, jarraituko dut hitz egiten, hitz potoloei buruz. Decía que el alcalde hace un momento hablaba de las palabras, las grandes palabras que utilizaba EAJ-PNV en la anterior intervención, ¿no? Pues al hilo de esa aseveración voy a seguir hablando de hitz potoloak, pero en este caso las de EH Bildu respecto a la lanzadera que llega a Bolueta. Antes que eso, quería recordarle a Toño que no se equivoque en las fechas y que estas dos frecuencias de refuerzo se acordaron en el 2015, gobernando EAJ-PNV, en un acuerdo que se hizo con el consejero o el director de transportes en aquel momento, Vicente Reyes. O sea, son dos frecuencias, digo, para su información, que se han suprimido, entendemos que fue a raíz de la pandemia, y que se vuelven a restablecer. O sea, no es que de repente han aparecido de repente, ¿vale? Eso por un lado. Me refiero ahora a EH Bildu, ¿no? EH Bildu renueva el convenio de la lanzadera con parada en Bolueta hasta 2027. Desde EH Bildu llevamos años pidiendo que la lanzadera nos deje en Etxebarri. No es lo que nos merecemos. Lanzadera Etxebarri ya. Hau ez da merezi duguna. Lanzadera Etxebarrira orain, EH Bildu. Palabras de Iñigo Hernando. Hace tiempo que los y las galdakoztarras hablamos de la consulta que se hizo lanzadera Etxebarri. Metroa heldu bitartean, lanzaderak Etxebarrin utzi behar gaitu. EH Bildu. Mientras llega el metro, haremos que la lanzadera nos lleve a Etxebarri. Lanzadera Etxebarrira, EH Bildu. Estas son solo algunas de las muestras de la campaña de descrédito que diseñó EH Bildu en relación a la parada de la lanzadera, demonizando la parada de Bolueta y exigiéndonos día sí y día también a EAJ-PNV que la parada fuese en Etxebarri. El actual alcalde registró firmada por él mociones donde exigía el inmediato cumplimiento de la sentencia para que la lanzadera llegase desde Galdakao hasta la estación de metro de Etxebarri. Prometía y ponía en valor en publicaciones de su partido con el hashtag Unea heldu da edo Iñigo alkate, cosas como metroa heldu bitartean lanzaderak Etxebarrin utzi behar gaitu. Bien, pues desde el 2019 que Bildu está en este ayuntamiento, la lanzadera sigue sin llegar a Etxebarri. ¿Ahora qué nos merecemos los galdakoztarras, según Bildu? Porque antes todo era un desastre, todo estaba mal, a todo era un no, tonos impositivos, cartelería, mociones, pero ahora resulta que es un sí. Y es un sí porque en palabras de... Barkatu. Y es un sí porque Bildu trae a este pleno la renovación del convenio con Diputación Foral de Vizcaya hasta el 31 de diciembre de 2027, donde la parada sigue siendo Bolueta, a pesar de todos los esfuerzos que realizamos EAJ-PNV para conseguir que llegase a Etxebarri. Y las promesas de Bildu que no han materializado. Y en este convenio, para más inri, y como he dicho, se siguen contemplando las dos frecuencias de refuerzo de la línea A3932 que EAJ-PNV acordó, consiguió y firmó en 2015 durante nuestro gobierno, con el diputado de Transportes de la Diputación Foral de Vizcaya y de lo que nos alegramos. Estos son hechos y no palabras. No nos sigan engañando con sus teorías y sean honestos. EH Bildu. Bueno, bakarrik komentatu, garraioaren gaia Bizkaian ez dut uste udalen gauza danik modu esklusiboan, eta gobernatzen duzuen aldundian ere, badagoela ardura eta zeregina, ezta? Kasu honetan, udal honek eta gobernu honek ere, lan asko egin du lortzeko Etxebarrira joatea lanzadera, eta zoritxarrez, ez da gauzatu. Besteak beste, aldundiak utzi zuelako, herrien esku, ez da akordioa lortzea. Eta uste dugu, beste borondate bategaz aldunditik agian, posible izango zala Etxebarrira heltzea ere. Bozkatuko dugu. Bai, bozkatuko dugu, aldeko botoak. Danok alde, hortaz, aho batez onartzen da. Seigarren puntue, 1089/2024 espedientea, herritarren eta alkatetzaren informazio batzordean irizpena, euskara ikasteko banakako diru laguntzen oinarri arautzaileak onartzeari buruzkoa. Izaskun Barbarias Euskal Zinegotziak azalpenak emongo dauz. Bai, arratsalde on. Bueno, euskara arloko diru laguntzak emateko oinarri arautzaileak, udal honetan 2010eko otsailean, onartu zituen udalbatzak. Eta, harrezkero udalak, euskara ikasteagatik diru laguntza bat ematen zuen, eta beste alde batetik udal euskaltegiak, bere diru laguntza propioa ematen zuen, deialdi propioa zeukalako. Udal euskaltegia duela ia 2 urtera arte, autonomiadun erakundea izanik, berak kudeatzen zituen bere diru laguntzak eta udaleko euskara arloak, bereak. Beraz, duela 2 urte udal euskaltegia udalaren barruan sartu zenean, hor, ibili ginen begiratzen apur bat uztartu behar zirela bi diru laguntza deialdi horiek, eta, diru laguntza deialdi bakarra izatea Galdakaoko udalak, euskara ikasteagatik. Bi deialdi horiek bateratu ostean, hau da sortu dugun, araudi berria edo oinarri arautzaile berria, eta hau da proposamena. Xedea bada euskara ikasteko banakako diru laguntzak ematea norgehiagoka erregimenean, hau da konkurrentziaz ematea, eta banatzea diru laguntza hau, onuradunak izango lirateke batetik, titulartasun publikoak ez diren HABEren, ikaskuntza zentro homologatuetan euskara ikasten duten ikasleak batetik, bestetik Galdakaoko udal euskaltegietan, euskara ikasten ari diren ikasleak, eta, sartu ditugu Udako Euskal Unibertsitatean ikasten duten ikasleak ere bai. Diru laguntza honekin egin nahi izan duguna da bi lerro desberdintzea. Lehenengo lerroan egongo lirateke Galdakaoko udal euskaltegiko ikasleak edo, UEUko, ikasleak eta, euskaltegi pribatuetan HABEk, homologatutako euskaltegi pribatuetan ikasten duten ikasleak, horiek sartuko genituzke lehenengo lerroan, eta gero bigarren lerro batean, sartuko genituzke batetik Galdakaon erroldatutako 0 eta 12 urte bitarteko umeen gurasoak eta, Galdakaoko tokiko saltokiren bateko jabeak edo langileak. Baldin eta denda edo tokiko saltoki horrek, egoitza soziala Galdakaon bertan badauka. Eta gero beste alde batetik sartuko genituzke, egoera zaurgarria duten, ikasleak. Diru sarrerak bermatzeko errenta kobratzen dutenek, gizarte larrialdietarako laguntzaren bat jasotzen dutenek, eta azken finean, langabezia prestazioa jasotzen dutenak, egoera zaurgarrian dauden pertsonak. Betekizun orokorrak, badira 16 urtetik gorakoak izatea, asistentzia gutxienez ehuneko hirurogeita hamabostetik gorakoa izatea, aprobetxamendua euskaltegiak egin beharko luke egiaztagiri bat, non esaten den, ikasle horrek ikastaroa ondo aprobetxatu duela, matrikula 20 eurotik, bai, lasai, matrikula, 20 eurotik gora ordaindu izana, eta, jakina zerga betebeharrak egunean izatea. Gero hor, bigarren lerroan, sartu ditugun kolektibo horiek, badira, 0 eta 12 urte bitarteko, adingabeen gurasoak izatea, eta, dendaren edo tokiko saltokiren batean lan egiten dutenak,. Bertako langileak izatea, bueno, langile edo titularrak izatea. Langile edo merkatari horiek lan kontratuaren bitartez egiaztatu beharko dute, eta lan kontratua indarrean izan beharko dute diru laguntza hori eskatzen duten momentuan. Gero beste alde batetik ere, hor aldaketa txiki bat egon zen, diru laguntza, hirugarren taldean, hau da, egoera zaurgarrian dauden ikasleek, diru laguntza eskatzen duten momentuan, Galdakaon erroldatuta egon behar dute. Hor aldaketa txiki bat egon da, lehengo oinarrietan urtebeteko edo 6 hilabeteko errolda eskatzen zelako. Baina orain, bueno, hor, badagoen mugimenduarekin eta nahikoa iritzi diogu nahikoa dela ikastaroa hasten duten momentuan Galdakaon erroldatuta egotea. Diru laguntzaren zenbatekoa, 500 eurokoa izango da gehienez ere. Eta hor, bueno, diruz lagunduko diren ikastaroak badira, urteko ikastaro normalak, udan egiten diren trinkoak, barnetegiak eta abar. Barnetegiei dagokienean, aipatu behar da matrikula gastuak edo ikasketa gastuak bakarrik ordainduko direla, eta mantenu gasturik eta halakorik ez dala sartuko. Gehienez ere, 50% ordainduko zaio ikasle bakoitzari, hori lehenengo lerroko ikasle horiei, 50% gehienez ere. Bigarren lerroko kolektibo horiei, hau da, 0 eta 12 urte bitarteko ikasleen gurasoei edo merkatariei 60% bueltatuko zaie, eta hirugarren egoera zaurgarrian dauden, pertsona horiei 100% bueltatuko zaie. Diru laguntza hau bateragarria da, administrazioak ematen dituen beste diru laguntza batzuekin, hau da, HABEk ematen duen diru laguntzarekin, garai batean aldundiak ematen zituen laguntzekin, bateragarria da, beti ere gainfinantziaketarik ez baldin badago. Eta diru laguntza eskatzeko epea, aldian, boletinean argitaratzen den epe barruan eskatu beharko da. Hori da. Bai. Azalpena entzun da. Eztabaidara pasatuko gara, auzoak, Auzo Euskal Herria, Alderdi Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea, ez, Euskal Herria Bildu. Bozkatuko dugu. Ez, ez nahi duzu esan, ez, bale, bale, pentsatzen dut zuzula, bale. Bale, bozkatuko dugu. Aldeko botoak? Bale. Danok alde, hortaz, onartua geratzen da. Zazpigarren puntue, 1876/2024 espedientea, herritarren eta alkatetzaren informazio batzordearen irizpena, berdintasunaren aldeko diru laguntzak emateko oinarri arautzaileen aldaketa onartzeari buruzkoa. Dictamen de la Comisión Informativa de Ciudadanía y Alcaldía de aprobación de la modificación de las bases reguladoras de subvenciones a favor de la igualdad. Amets Iturbe berdintasun zinegotziak azalpena emango dau. Emakumeen eta gizonen berdintasunaren arloan diru laguntzak emateko oinarri arautzaileen modifikazioa dakargu. Diru laguntza hauek norgehiagoka prozeduraren bidez ematen jarraituko da. Eskariak egiteko tramitea sinplifikatu egiten dira eta eskatzaileen errealitatera egokitzen dira. Besteak beste, aldaketen barruan be bai, araudiari, eguneko araudiari, egokitutako, modifikazio batzuk egiten direz. Eztabaidara pasatuko gara, auzoak, Usansolo Herria, Alderdi Sozialista. Vale, eskerrik asko, alcalde. Nosotros vaya por delante que vamos a votar a favor de esta propuesta porque Porque bueno, entendemos que es positivo y necesario que desde las administraciones públicas se impulse, se promueva o bueno, se asesore y se haga un acompañamiento de todas las actuaciones que en materia de igualdad, de feminismo, se realicen en el seno de nuestro municipio, que se les faciliten y se dote de recursos a este tipo de proyectos. Pero sí que queríamos traer aquí una reflexión, sin utilizar palabras gruesas, de manera constructiva, en el sentido de que entendemos que unas subvenciones o políticas, en general políticas de igualdad, tienen que tener en el centro el combate contra cualquier tipo de brecha, contra cualquier tipo de discriminación y en favor de la igualdad de oportunidades entre todas las personas. Y sí que nos parece que esa filosofía que debe impregnar cualquier política de igualdad entra en contradicción con algunas cuestiones que están incorporadas en las bases que se someten a votación, ¿no? Y hablo concretamente en la cuestión de los criterios de puntuación. Nos ha sorprendido y nos ha sorprendido para mal la parte de normalización lingüística, cuál es lo que se propone, ¿no? Se propone que para los proyectos que se desarrollen solo en castellano 0 puntos, cuando la actividad es en bilingüe 2 puntos y cuando la actividad se desarrolla en euskera, 4, íntegramente en euskera, 4 puntos. Y nos sorprende para mal por dos razones. Lo primero, porque se puntúa con el doble un proyecto exclusivamente en euskera que un proyecto en bilingüe, con lo cual lo que se está haciendo no es premiar el uso del euskera, sino premiar la exclusión del castellano, cosa que ya de partida nos parece mal. Pero en segundo lugar, y volviendo a la cuestión de la filosofía que debe impregnar las políticas de igualdad, el de derribar brechas, cualquier tipo de discriminación, favorecer la igualdad de oportunidades entre todas las personas, cuando hablamos de feminismo, evidentemente hablamos de introducir la perspectiva de género en todas las políticas públicas que se hacen, que se llama la transversalidad, pero también hay otro concepto que hay que tener muy presente cuando hablamos de políticas de igualdad y de feminismo, que es el de la interseccionalidad. Y la interseccionalidad es que hay personas, que hay mujeres que sufren doble o triple discriminación, ¿no? Hay personas que además de la discriminación que sufren por ser mujeres, pues la sufren por ser personas racializadas, por ser personas migrantes, por ser personas de determinada edad. Y creo que no es nada que nos pueda sorprender, ni nada que no sepamos las personas que estamos aquí, que muchos de esos colectivos que muchas veces se les empuja a los márgenes del sistema, esos colectivos a los que he mencionado, su capacidad de desarrollar o su conocimiento del euskera, su posibilidad de desarrollar proyectos en euskera, pues es baja, es menor que otros colectivos dentro de nuestra sociedad. Entonces, a una serie de sectores o de sectores dentro de las mujeres de nuestro municipio, que ya de por sí tienen suficientes barreras a las que hacer frente, obstáculos en unas políticas, unas subvenciones que precisamente lo que tratan es de eliminar discriminaciones, barreras y de ahondar en la igualdad, se les ponga por delante ese obstáculo que es el de penalizar el no uso exclusivo del euskera, me parece que entra en bastante contradicción con la filosofía de igualdad de oportunidades que debe impregnar subvenciones destinadas a la igualdad. Lo digo, por ejemplo, porque mirando la tabla se puntúa con 5 puntos la participación e implicación de personas migrantes, es decir, de personas migradas, pero es decir, un punto nada más que las cuestiones de normalización del euskera. Incluir cuestiones relacionadas con la identidad de género y la orientación sexual, 3 puntos. Es decir, se da en unas subvenciones relacionadas con las políticas de igualdad, se le da menos importancia a cuestiones de orientación sexual, de diversidad sexual, que a la cuestión de la normalización del euskera. A la inclusión de personas con diversidad funcional, que también son personas que sufren esa discriminación añadida a la discriminación por machismo, 3 puntos también. Es decir, menos que la puntuación que se le da al euskera. Entonces, nosotros desde el apoyo y compartir que las políticas lingüísticas tienen que ser políticas transversales, sí que nos parece que se comete un error a la hora de, en la consideración que ha hecho este equipo de gobierno del peso que se le da a esta cuestión en una política que debería estar centrada en eliminar barreras y en favorecer la igualdad, que lo que se hace precisamente con esto es algo contraproducente a los objetivos que se supone buscan estas subvenciones. Y creo que no he utilizado ninguna palabra gruesa y que he tratado de ser constructivo. Así que muchas gracias. Eusko Alderdi Jeltzalea, Ainhoa. Bai, aprovechando este punto y adelantando que nuestro voto va a ser favorable, querría mencionar la agresión sexista que ha ocurrido esta semana en Galdakao. Nos hemos adherido a la declaración que el ayuntamiento ha publicado en redes sociales y en la propia página web de Udala. Pero sí es verdad que, como decía, quisiera aprovechar este momento para hacer una reflexión sobre qué podemos hacer desde la corporación y desde la responsabilidad que nos ocupa, no solamente para adherirnos a declaraciones institucionales, sino también para tomar medidas respecto a este tipo de situaciones, y que no es la primera y, desgraciadamente, seguramente no va a ser la última. Ya en su momento introdujimos una moción, EAJ-PNV, pidiendo una mesa de seguridad donde se tratasen, entre otros, este tipo de delitos y que han aumentado, como bien sabemos, y los datos dados por la Ertzaintza, en poco tiempo en gran número. Simplemente hacer esa reflexión y volver a instar al equipo de gobierno de alguna manera, no sé si la palabra es instar, pero sí ofrecer nuestro apoyo para de alguna manera establecer esa mesa donde podamos reflexionar y donde podamos ver qué más se puede hacer desde este ayuntamiento. Eskerrik asko. EH Bildu. Bueno, hasteagatik, azkenagatik, nik uste dut, gogoeta hori eta reflexio hori egiten dugula, ez bakarrik, holango kasuak dauzenean, egunerokotasunean, bai udal gobernuak eta bai berdintasun arlotik, ari gara protokoloak, berritzen etengabe, ari gara begiratzen zer ez duen funtzionatzen hori aldatzeko, ari gara, protokolo interinstituzional bat egiten, arlo guztiak koordinatuak egoteko, berdintasun arlotik be bai egiten direz prebentziozko, ekintzak, programak, ikastetxeekin be bai, gehiago transferentzietan onartu dugun, diru laguntza bat, nominatiboa dala, ANPA batentzako, erabiltzen dau espezifikoki holango gauzak lantzeko be bai, orduan, bueno, alde horretatik uste dut, bai, jarraitu behar dugula hausnartzen, eta bueno, bat egiten dugu be bai, esan duzunagaz, erasoak, jarraitzen dute, jarraitu behar dugu lanean hori desagerrarazteko, eta bueno, bidean egongo gara danak batera, helburu hori, ba, bueno, helburu hori betetzeko. Gero, Victorri erantzunez, bueno, erantzun nizun be bai batzordean, eta nire erantzuna berdina da. Udal gobernu honek apustu berdina egiten du, feminismoa lantzeko, berdintasuna lantzeko, eta euskara lantzeko. Gai, zeharkako gaiak direz, eta adibide berdina jarriko dizut. Beste nonbait, beste diru laguntza batean, puntuazioak emoten badirez, are gehiago puntuazio gehiago emoten bada, feminismoa edo berdintasuna, lantzen bada, ez genuke mahai gainean jarriko debate hau. Orduan, ba, bueno, hala ere, aipatu dituzun arrakala guztiak eta emakumeok ditugun, ba, bueno, motxila guztiak, ados nago horregaz, baina uste dut kasu honetan, bai berdintasun arlotik, bai euskara arlotik eta bai udaletik laguntza eskaintzen dela proiektu horiek, edo proiektu horietan parte hartzeko norbaitek arazoak baditu eskaintzen direzela baliabide eta erraminta ezberdinak, horiek gauzatu ahal izateko. Eta bueno, holan, apurtxu bat, azaltzearren zeintzuk direzen modifikazioak, ba, bueno, esan nahi dut bi motatako eskaerak egin ahal izango direz modifikazio hauen ondorioz. Lehenengoak izango direz, emakumeen elkarteentzako eta elkarte feministentzako, eta hauek, ba, bueno, alde batetik prestakuntzarako eta proiektuak garatzeko diru laguntza jaso ahalko dituzte, eta bestetik ekintzak eta programak, garatzeko. Eta, bigarren eskatzaileak edo, bueno, onuradunak, diru laguntza hauetan izan ahal direz emakumeen eta gizonen berdintasuna sustatzeko. Proiektuak emakumeenak eta edo talde feministak ez diren elkarteentzako bideratutak. Hau da, hemen sartzen dugu lehen aipatutako, ikastetxeetako, guraso elkarteak, kultur elkarteak, kirol elkarteak, bueno, azken finean, modifikazio hauekin, lortu nahi duguna da, alde batetik, taldeek eta elkarteek egunerokotasuneko tramite horietan, laguntzea eta eurentzako be bai, sinpleagoa izatea, tramitazio guztia, eta, bueno, teknikoki be bai detektatu izan dira azken urte hauetan, zailtasunak egon direzela, eskariak egiteko, justifikazioak egiteko, edo tramiteak egiteko, eta orduan, hori guztiari buelta bat eman diogu. Eta, bueno, planteatzen dugun, beste modifikazioa be bai, izan da azken aldian, eskaeratan ikusi dugun errealitate baten ondorioz. Bazeuden kasu batzuk non elkarte batzuk euren oinarrietan edo estatutuetan ez zeukaten, definituta, berdintasunaren alde egiten zutela edo dana dalakoa, elkarte pila bat daude eta, bueno, bakoitzak ditu bere definizioak eginda eta horiek, aurreko neurria arautzaileekin, arautzaileekin, barkatu, kanpoan geratzen ziren. Orduan, alde horretatik, bai simplifikatu ditugu lerroak, baina orokorrean zabalagoak direz, lanketa hau eta lehen aipatutako, berdintasuna eta feminismo hori lantzeko, apurtxu bat, errezagoa izateko eta danon eskura egoteko. Bigarren txanda, Pausoak, Osasun Larria, Alderdi Sozialista, ez, Eusko Alderdi Jeltzalea, EH Bildutik bez, bozkatuko dugu. Bai, bozkatuko dugu aldeko botoak. Bale, danok alde, hortaz onartua geratzen da. Bale, hurrengo puntu biek batera eztabaidatuko doguz. Alde batetik zortzigarrena, EAJ udal taldeak aurkeztu dauen, mozioa, Eusko Legebiltzarrak adostutako Palestina eta Ekialde Hurbila babestekoa. Moción del grupo PNV que sobre la moción acordada en el Parlamento Vasco de apoyo a Palestina en el Oriente Próximo eta bederatzigarren puntue, EH Bildu udal taldeak Gernika Palestina herri ekimenaren mozioa aurkezten du eta el grupo municipal EH Bildu presenta la moción de la iniciativa popular Gernika Palestina. Beraz, lehenengo eta behin EAJk bere mozioa irakurriko da, bueno, bere mozioa, legebiltzarran adostutakoa, talde ezberdinen artean, eta gero EH Bilduk, Gernika Palestina herri ekimenaren, mozioa irakurriko du. Eusko Legebiltzarreko Palestina eta Ekialde Hurbila babesteko taldeartekoak. Lehenengoa, gogor deitoratzen eta gaitzesten ditu Palestinako zein Israelgo pertsona zibilen hilketa guztiak. Hamasek urriaren 7an Israel hegoaldeko biztanleria zibilaren aurka egindako eraso indiskriminatua eta Israelgo estatua Gazako biztanleria zibilaren aurka egiten ari den erantzun krudel eta neurrigabea onartezinak eta gaitzesgarriak dira. Bigarrena, elkartasuna, maitasuna eta babesa adierazi nahi die biktima guztiei eta bereziki gogorarazi nahi ditu hildako 15.000 haur eta nerabe palestinarrak basakeriaren eta gatazkaren deshumanizazioaren biktimak. Hirugarrena, era berean gogoan du eta elkartasuna, maitasuna eta babesa adierazten die Hamasek hildako Iban Illarramendi Saizar euskaldunaren senide eta lagunei. Laugarrena, sueten iraunkor bat eskatzen dio Israelgo estatuari eta Hamasek bahitu guztiak askatzea, nazioarteko legedia eta bereziki ONUren ebazpenak betez. Israelgo estatuari eskatzen dio presaz nazioarteko justizia auzitegiak emandako behin-behineko neurriak aplika ditzala, bai eta auzitegiari berari ere neurri horiek lortzeko baliabide eta ahalegin guztiak egiteko. Bosgarrena, eskatzen du ororen gainetik giza bizitzen balio gorena lehenestea. Laguntza humanitario etengabea eta murrizketarik gabea sartzearen alde eginez, herritarrek ura, elektrizitatea, erregaia, elikagaiak, sendagaiak eta bizitzarako funtsezkoa den guztia eskuratzeko aukera leheneratuz. Seigarrena, salatzen du Gazako biztanleei ezartzen ari zaien zigor kolektiboa, izan ere, gatazka armatuen legearen arabera. Zigor kolektiboa ez da gerra krimena bakarrik, gizateriaren aurkako krimena ere bada. Ezein erasok ez du justifikatzen Israel herri palestinarreri ezartzen ari zaion zigor kolektiboa. Zazpigarrena, kezka agertzen du Cisjordanian gero eta indarkeria handiagoa dagoelako, non dagoeneko palestinarren 373 hilketa zenbatu diren urtarril amaieran, eta gatazka nazioarteko komunitateak eta Ekialde Ertaineko herrialde guztien ekidin behar duten eskualdera hedatzeko arriskua dagoelako. Zortzigarrena, ongietorria egin nahi die Euskal Lurraldera iritsi diren Gazako herritar hispaniar palestinarrei eta euskal erakundeei eskatzen die jarrai dezatela horiek babesten eta beren esku jartzen zaintza eta erreparazio mekanismoak eta beren eskubide guztien bermea. Bederatzigarrena, eskatzen dio nazioarteko erkidegoari, Nazio Batuei, eskualdeko eragile garrantzitsuen partaidetzarekin, ONUren Israel eta Palestinarako ebazpen esparruan nazioarteko konferentzia bat dei dezan gatazka amaitzeko konponbideak ezartzeko, bi estatu bideragarri eta seguruen eraketan oinarrituta. 10., Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio ezar ditzala bere eskumen esparruan Europar Batasunak eta ONUk hartzen dituzten akordioak Ekialde Hurbileko gatazka amaitu eta bake integrala lor dadin, bereziki biztanleria zibilaren babesa. 11., konfiantza du Hamasen urriaren 7ko erasoan UNRWAko langileen ustezko erantzukizuna argitzeko ONUk OIOSaren bidez irekitako ikerketan erantzukizunak argitzeko. 12. UNRWAk giza eskubideak eta biztanle zibil gazatarren duintasuna babesteko egindako lanaren garrantzia azpimarratu eta Eusko Jaurlaritzak Gazako eta Cisjordaniako biztanleen behar humanitarioak asetzeko egindako ekarpena begi onez ikusten du. 13. Herri palestinarrari eta Ekialde Hurbilari laguntzeko taldeartean elkarlanaren aldeko apustua egiten jarraitzen du. Talde hori Palestinak estatu bideragarri eta seguru baterako duen defentsaren eta eskubidearen uste sendoarekin sortu zen, eta Cisjordania, Gaza eta Jerusalem ekialdea barne hartzen ditu. Nazio Batuen ebazpenekin bat etorriz, estatu hori Israelgo estatuarekin batera egotea. Eta 75 urtetik hona jasaten ari diren giza eskubideen urraketa salatzen jarraitzen du. Badago. Bueno, nik ez dut guztia irakurriko, egingo dut holan laburpentxo bat, bale? Israelgo estatuak herritarren kontrako hasitako oldarraldia kriminalizatua justifikaziorik gabeko erasoa da, inoizko larriena eta nazioarteko zuzenbidearen urraketa nabarmena. Egonkortasuna eta segurtasun globala arriskuan jartzen duena. Milaka pertsona hil ditu, ehunka zauritu eta asko alde egitera derrigortzen ari dira. Bonbetatik ihesi, leku seguruago batera heltzeko aukerarik gabe. Israelek mugak itxi eta blokeo egoera mantentzen duelako. <clears throat> Horregatik guztiagatik Galdakaoko udaleko alderdi politikoei honako hau onartu dezatela eskatzen diegu. Hemen 12 puntu dauz, baina bakarrik 6 irakurriko dodaz. Galdakaoko udalak irmotasun osoz arbuiatzen ditu Israelgo estatua Gazako zerrendan zein Palestinako beste lurraldeetan egiten ari den ekintza militarrak nazioarteko zuzenbidearen urraketa larria dakartenak. Justifikaziorik gabeko erasoa da eta herrialdearen segurtasuna eta egonkortasuna ahultzen ditu. <clears throat> Bigarrena, Galdakaoko udalak erasoak berehala gelditzeko eskatzen du eta Israelgo armada Palestinatik erabat erretiratzeko, Palestinaren subiranotasunerako eskubide osoa eta lurralde osotasuna erabat babesten eta errespetatzen ditu. 3. Galdakaoko udalak Palestinari eta hango herriari Erabateko elkartasuna eta estimua adierazten die. 4. Galdakaoko Udalak irmo eskatzen dio Israelgo estatuari nazioarteko legedia errespetatzeko, armak baztertzeko eta bide diplomatikoetara itzultzeko. 5. Galdakaoko Udalak konpromisoa hartzen du Israelgo jatorria duten pertsona elkarte edo eragileekin kirol, kultur edota bestelako izaera duen ekitaldirik ez antolatzeko. Eta azkena, mira, azkena irakurriko dudana, Galdakaoko Udalak Palestinako bandera balkoi nagusian jartzeko konpromisoa hartzen du, Palestinako herriarekiko elkartasun keinu gisa. Bale, ba, eztabaidara pasatuko gara. Auzoak, Usansolo Herria, bai. Arrasti on. Gaur osoko bilkura honetan bi mozio hauek aurkezten dira eta UH taldetik gure adostasuna transmititu nahi dugu. Adostasuna bi mozioekin alde batetik guztiz bateragarriak direlako eta beste batetik ezin hobeto osatzen direla uste dugulako. Guk ere pertsona zibilen hilketa guztiak gaitzetsi nahi ditugu eta batez ere nabarmendu eta gogoratu nahi ditugu hildako haur eta nerabe palestinar guztiak. Bestalde, mozioetan aipatzen den bezala, Israelgo estatuari nazioarteko legedia errespetatzeko eskatzen diogu, armak baztertzeko eta bide diplomatikoetara behin betikoz itzultzeko. Horregatik, gure botoa bi mozioen aldekoa izango da. Eskerrik asko. Alderdi Sozialista. Eskerrik asko. Bueno, nosotros queríamos empezar el debate de estas dos mociones, como no puede ser de otra manera, poniendo el foco en lo que es realmente importante en esta cuestión, en este conflicto, ¿no? Que es las vidas humanas. Las vidas humanas y las víctimas que no podemos categorizarlas ni establecer víctimas de primera ni de segunda, ¿no? Yo creo que como seres humanos tenemos que hacernos cargo de todas y cada una de las víctimas inocentes que están siendo asesinadas en este conflicto. Por eso quería empezar haciendo mención al fracaso que supone para el conjunto de la comunidad internacional lo que está sucediendo en Gaza, ¿no? Yo creo que es un fracaso colectivo, como decía, de la comunidad internacional. Las imágenes que vemos continuamente en Gaza son de una brutalidad y de una crueldad que yo creo que tiene pocos precedentes recientes y que nos pone los pelos de punta a cualquier persona con un mínimo de humanidad. Pues sí que quería empezar haciendo mención a las más de 34.000 personas que han sido asesinadas, porque la palabra, aunque a algunos no les guste, es asesinadas en Gaza, entre las cuales hay más de 13.000 niños y niñas, más de 10.000 mujeres, más de 200 trabajadores humanitarios, más de 100 periodistas, en lo que supone una vulneración masiva de derechos humanos, yo creo que sin precedentes cercanos y una brutalidad difícil de asimilar, ¿no? Como personas, con muchos ataques a hospitales incluidos, lo que supone es una deshumanización por parte del Estado de Israel, de las personas que viven, que sufren y que son asesinadas en Gaza, que realmente es escandalosa. Por eso creemos que es importante también que en este tipo de debates vaya por delante una exigencia de alto al fuego permanente. Y nos parece importante también tener en cuenta, como decía al principio, a todas las víctimas, a todas las personas que han sufrido, están sufriendo vulneración de derechos humanos en Palestina, pero también en Israel, y todo lo que acabo de decir hasta ahora, esa denuncia de los miles de asesinatos, es perfectamente compatible con denunciar y con condenar el ataque terrorista que perpetró Hamas, llevándose por delante la vida de cientos de personas y de civiles, y hacer una mención especial a un ciudadano vasco que fue asesinado en esos atentados terroristas y que se llamaba Iván Illarramendi. Por eso, junto con esa petición de alto al fuego, creo que es necesario también que todos los agentes hagan una petición de liberación de los rehenes de Hamas. Y me gustaría explicar por qué nosotros vamos a apoyar la moción del intergrupo del Parlamento Vasco, la moción que presenta el Partido Nacionalista. En primer lugar, porque la consideramos más completa, porque consideramos que recoge mejor, haciendo un diagnóstico, más bien una denuncia, ¿no?, de lo que ha sucedido desde octubre de 2023 hasta ahora. Creemos que es más completa y que recoge mejor todas esas cuestiones que hemos ido desgranando, y porque, bueno, entendemos que es una moción que se aprobó en una institución superior y que es razonable que como instituciones locales nos sumemos a esa moción, o a esa declaración. Nos parece más razonable que el hecho de que a partir de esa declaración aprobada por una institución superior, luego cada institución local vaya haciendo posicionamientos diferentes. Pero en cualquier caso, sí que compartimos ampliamente el espíritu de denuncia a los asesinatos que está llevando a cabo Israel por parte de la moción que presenta, bueno, la moción que presenta una entidad ciudadana, pero a través de Euskal Herria Bildu. Sí que es verdad que hay cuestiones o puntos en esa moción que entendemos que quizá no se corresponderían en una moción de este tipo, que son difíciles de realizar o de comprometerse por parte de una institución local como es un ayuntamiento. Eskerrik asko. Eusko Alderdi Jeltzalea. Bai. Bueno, queríamos señalar respecto a la moción que ha sido introducida por EH Bildu, pues algo que nos falta, ¿no?, un poco. No se hace ninguna referencia al ataque de Hamás sobre la población israelí, y es importante condenarlo también, donde además hubo un ciudadano vasco que murió. Es cierto que la respuesta de Israel está siendo desproporcionada, pero el grupo terrorista Hamás asesinó y secuestró a civiles israelíes y no podemos obviarlo, ¿no? Y no se hace ninguna referencia a ello. En relación a los puntos 5 y 8, señalar que no están saliendo refugiados de Palestina a otros países y quienes lo hacen es a través de la vía diplomática. En todo caso, sí han salido algunos con doble nacionalidad y que han llegado a Torrejón. Desde el Gobierno central se solicitó a las comunidades autónomas saber quién estaba dispuesto a acoger y Euskadi se ofreció a acogerlos. Es importante decir aquí que desde el minuto uno el Gobierno vasco creó una mesa de crisis liderada por Jonan Fernández en la que participan diferentes departamentos y desde la cual se ha ido dando respuesta en diferentes momentos. Por ejemplo, canalizando ayuda económica para enviar a una caja común en la cual se está trabajando desde la ONU para hacer llegar ayuda humanitaria. El Gobierno vasco trabaja desde un inicio en ello. Por lo tanto, en relación a la acogida y a la subvención, ya hay cauces y herramientas por parte de las administraciones superiores. En relación a los puntos noveno y décimo, no podemos condenar a la población civil israelí por las malas prácticas de su gobierno. No creemos que sea correcto llevar a cabo un boicot económico porque sí o sí tendría afección sobre la población civil y supone una doble victimización. Y entendemos que esa no es la fórmula. Hay que ser capaces de distinguir entre las acciones de los gobiernos y de los grupos terroristas y la ciudadanía. Y con respecto al punto número 12, no somos partidarios de poner banderas en los ayuntamientos porque además de la de Palestina deberíamos de poner muchas otras. Horregatik, beste mozioan uste dugu proposatutakoa ez dela egokia esandakoaren ildotik. Eskerrik asko. EH Bildutik. Ez. Bigarren txanda, osoak, Joan Solerria, alde sozialista. Bozkatu egingo dugu. Bai. Bozkatuko dugu, lehenengo Eusko Legebiltzarrak onartutakoa. Aldeko botoak. Danok alde, hortaz onartua geratzen da. Bai, joder. Eta bigarrena, EH Bilduk aurkeztutakoa, hori Gernika Palestinakoa, aldeko botoak. Kontrako botoak. Auzoak alde, Usansolo Herria alde, PSE kontra, EAJ kontra, EH Bildu alde, hortaz onartua geratzen da. Bueno, uste dut gaiak ondio jarraituko dabela, zoritxarrez, eta uste dut gaur bertan urten dela Euskal Herriko Unibertsitatea be esaten Apurtzen dabela inolako, osea, edonolako harremana Israelegaz zerikusia dekien enpresa edo eragileekin. Ez. Gaur be Euskal Herriko Unibertsitateak beste pausu bat emon dau zentzu horretan. Hurrengo puntuek, bakizuenez, bueno, heldu jatzuen informazioa eta urgentzia sartu behar direz. Lehenengoa Usansolori buruzkoa da. Beraz, 10. puntue izango zan, urgentziagatik gai zerrendan sartzea edo sartzea berrestea. 2321, 2024 Usansoloko kudeaketa gomendioa. Eta azalpena, bueno, izatez, pasadan astean uste dut, Usansoloko kudeaketa batzordeak onartu zauela. Beraz, beste hilabete ez itxarotearren, uste dugu hil hontan sartzen dugu, eta martxan hasteko kudeaketa agindu honegaz, danontzat onuragarria izango dela. Bai usansolotarrentzat, bai, Galdakaoko udalarentzat, berme juridiko bat eukiteko funtzionamendu horretan. Beraz, lehenengo eta behin, hori, erratifikatu behar da Usansoloko kudeaketa gomendioa, Usansoloko kudeaketa batzordeak bidalitako kudeaketa gomendioa, plenoan, sartzea, bai. Bale, bozkatuko dugu gai ordenean sartzea puntu hau. Aldeko botoak? Kontrako botoak? Bale, auzoak alde, Usansolo Herria alde, PSE alde, EAJ kontra, EH Bildu alde, puntu hau, gai ordenean sartzea adosten da. Bale, orduan 11. puntue, 2321, 2024 espedientea, Usansoloko udalak egindako kudeaketa gomendioa eta lankidetza horizontala onartzea eta Galdakaoko udalaren eta Usansoloko udalaren arteko lankidetza hitzarmena onartzea. Bueno, laburbilduz, badakizuenez, Usansolo herri independente bihurtu zan ofizialki 2023ko abenduaren 22an, erretut ez banau. Eta ordutik, bueno, Galdakaoko udalak ezin dauz hantxe ez deko eskumenik, hantxe jarduteko. Teknikariak lanean, aritu direz, ordutik, asteroko batzarrak dekiez, erratut ez banau bai, eta aldundiaren teknikariak, Galdakaoko teknikariak eta Usansoloko idazkaria, kasu honetan, teknikari bakarra dekizelako, aritu dira kudeaketa gomendio hau, eratzen. Batez be, bi ildo dekoz, bata indarrean dauzen kontratuen, zerbitzua emoten jarraitzea, eta noski Usansolok, horren gastua ordaindu beharko dau, eta urte amaieran, aurten eta hurrengoan, likidatu egingo da eta kalkulu egingo da. Eta bigarren, ildo bat, bueno, horri deitzen jako, aurrekoari deitzen jako lankidetza horizontala, hori da terminoa. Eta bigarren, ildoa, esan dudan moduen, aurretik eskumenik ez dekonez, jada Galdakaoko udalak, baina oraindik Usansoloko udala eratzen ari danez, adibidez, aldez aurreko komunikazioa edo erantzukizunpeko adierazpena behar duten establezimenduak irekitzeko, jarduteko, estolderia zerbitzua, hirigintza lizentziak, ondare erantzukizuneko espedienteak, hauteskunde autonomikoen europearren kudeaketa, barkatu, autonomikoak pasatu dira, gizarte larrialditeko laguntzak eta horien kudeaketa, administrazio baimenak, espazio publikorako baimenak, administrazio emakidak, aparkatzeko txartelak, diru laguntza teknikoa eta ondasunen kudeaketa. Beraz, esan dan moduen, aurreko astean, Usansoloko kudeaketa batzordeak euren osoko bilkuran onartu zeuen, kudeaketa gomendio hau guri bidaltzea, eta hilebete ez atzeratzeko, uste dugu egokiena gaur bertan hemen, tratatzea dela, gehiago ez atzeratzeko. Eta adibidez, jartzen direzen eragozpenak eta kontu hartzailetzatik edo, hemendik aurrera agian, beste modu batean, tratatzeko, edota, emoten diren. Ezezko erantzunak aipatu dudan hainbat gauzetan, establezimenduetan edo ondare erantzukizunez holako gauzetan, hemendik aurrera berme juridiko hori Galdakaoko udalak edukiteko eta Usansolo laguntzeko bere bidea egiten. Beraz, azalpen txiki bat emon da, eztabaidara pasatuko gara. Osoak? Ez? Usansolo Herria? Bueno, arrasti on bai. Bueno, lehenengo eta behin, hasiteko, nik uste dut gogoak edukingo zuzuk Usansolotik ja bi metirek hau joatea, zergatik ez dakit zenbat bider egon da Usansolo izena pleno honetan mahai gainean. Ah, parkatu, parkatu. Bueno, a ber, ba, hau beste pasu bat da, prozesu honetan, eta ez da edozein pasu oso garrantzitsua da, oso importantea da, ez da? Gomendio hau, aldundi, Iñigo esan du moduan, foru aldundiko teknikariak eta Galdakaoko udaleko teknikariak egin dabe eta adostu dabe. Dinamika zein izan zan, zelan da dinamika, ez dute erreza dala. Astero, uste, gitxi gora, astero, egiten dabez, euren artean, teknikariak artean, batzartu, uste dut lau izan direz, lau edo bost batzarrak izan direz, eta, bueno, eta be bai, aldi berean, bilera politiko bai egiten dugun, Galdakaoko udalan. Galdakaoko udala eta Usansolokoa, batera egoten gara astero, eta bilera horretan, dagoen akordio teknikoak eta bestelako zalantza politikoak, aztertu eta, azaltzen dugu da, danok artean. Esan dugun bezala, dinamika guzti dut oso ona dala, eta ez, eta zergatik, ondino ez dala egon, desadostasunik, handiek, izan, bi alde artean, honek akordioak honek, lortzeko, eta horren evidentzia bada, momentuz ez dala mahai arbitraria deitu behar izan. Nik uste dut, hori seinale ona da. Akordioa, modu naturalen eta lankidetzan, lortzen ari diren, seinale da, eta nik uste dut hori eskertzeko da. Eta, Iñigo azaldu du enkomienda zer dan, eta enkomienda azkenean ez da, bakarrik da Usansologo eta Galdakaori, tresna juridikoa eta teknikoa emotea baino ez da. Eta, Galdakaok eta Usansoloko bizilagunen eta Usansoloko, beharrak kudeatzen jarraitu ahal izaten izan daien, aldetako bat kaltetu barik, ez da? Eta hori bakarrik. Alderdi Sozialista. Vale. Sí, nosotros queríamos intervenir en este punto para explicar el sentido de nuestro voto, que va a ser una abstención que consideramos crítica y generosa, y explico por qué. Nos abstenemos porque consideramos que la política tiene que estar para resolver los problemas de la ciudadanía, no para generar a la ciudadanía nuevos problemas. Y sí que consideramos que es importante que los vecinos y vecinas de Usánsolo sigan recibiendo servicios por parte de las administraciones públicas y su calidad de vida no se vea afectada, independientemente de la consideración que nosotros tengamos de cómo se ha hecho el trabajo por parte de los responsables políticos hasta ahora. Y abstención crítica, porque consideramos que se llega a este punto por una falta de previsión. De hecho, estamos debatiendo este punto tras aprobar la urgencia del mismo y habiendo tenido acceso al expediente hace 2 días. Es decir, que no podemos hablar de que haya habido una especial previsión o un trabajo especialmente bien gestionado para llegar a este punto, y porque hemos echado en falta en los últimos meses en lo relacionado a cómo se tenían que gestionar las cuestiones entre Usansolo y Galdakao, una vez oficializada, por decirlo de alguna manera, la segregación. Ha sido bastante reiterativo por parte de la oposición, parte del Partido Nacionalista pidiendo información a las comisiones, pero también por parte del Partido Socialista en diferentes debates que hemos tenido, solicitando o emplazando al equipo de gobierno a que pusiese sobre la mesa cuál iba a ser la hoja de ruta con relación a los pasos que se iban a dar una vez producida la segregación. Y esa falta de hoja de ruta, pues bueno, nos lleva a la situación en la que estamos ahora, ¿no? Y yo creo que no es una opinión subjetiva nuestra. Si atendemos al informe de intervención, con relación a este convenio, a este acuerdo que se quiere aprobar, ese informe nos habla de que con respecto a los importes calculados, algunos hay que actualizarlos, otros revisarlos, que faltan instrucciones claras para la gestión de las diferentes cuestiones que son necesarias, que falta una herramienta jurídica clara, que es personal del Ayuntamiento de Galdakao, es decir, son recursos del Ayuntamiento de Galdakao los que van a tener que estar haciendo trabajo que corresponde al municipio de Usansolo, ¿no? Con lo que eso supone de una cierta, esto ya es en valoración mía, de una cierta disfunción en el funcionamiento, ¿no? Porque si tenemos trabajadores del Ayuntamiento de Galdakao haciendo trabajo para el municipio de Usansolo, entiendo que hay parte del trabajo que les correspondería hacer para Galdakao que tienen que dejar de hacer para hacerlo para otro municipio. Entonces entendemos que esto es como una independencia, pero a medias o como no con mucha convicción y no nos parece que sea la forma adecuada de encarrilar este proceso, ¿no? Ya desde un punto de vista político, la independencia de Usansolo, la segregación de Usansolo, nosotros entendemos que el objetivo era pues, mejorar la gestión de los recursos de Usansolo, los servicios que se daban a los vecinos y vecinas de Usansolo, ¿no? Se decía, ¿no? Que desde Usansolo se tome los usansolotarras sus propias decisiones, sin tutelas, para poder enfocar los servicios de la mejor manera posible a los vecinos y vecinas de Galdakao. Entonces nos sorprende que después de todo este tiempo no hayan ustedes previsto con más antelación o con más solvencia este tipo de situaciones y que al final lo que van a hacer ustedes es, pues como decía antes, ¿no? Como una independencia, pero no mucho. Es decir, que los servicios se sigan prestando y gestionando desde el Ayuntamiento de Galdakao, porque este convenio que se aprueba hoy es de 2 años, con una prorrogable a 2 años, con lo que bueno, ustedes ya han enmarcado la situación para poder estar 4 años de esta forma. Y sí que nos preocupa cuando hablan de cuando hablamos de se supone que este proceso de segregación es para mejorar cómo la administración local gestiona los servicios de Usansolo, ¿no? Entonces, si estos servicios los va a liderar el Ayuntamiento de Galdakao, yo me pregunto de qué manera intervienen ustedes en la elaboración o en la gestión de los pliegos de los servicios que afectan a Usansolo, ¿no? Cómo la gestora interviene en el diseño de esas políticas o de esos servicios, o en la evaluación de cómo se prestan esos servicios, ¿no? Si esa intervención no va a existir por parte de Usansolo, pues vamos a tener 2 años con otros 2 prorrogables en el que pues, los resultados de la segregación de Usansolo desde el punto de vista de la gestión y de la recepción por parte de la ciudadanía de los servicios, pues va a tener un impacto muy escaso. Y sí que va a tener, sin embargo, un impacto importante en la administración pública, en la administración local de Galdakao, porque van a seguir teniendo que ser los trabajadores y trabajadoras del Ayuntamiento de Galdakao los que se hagan cargo de la gestión de esos servicios, con lo cual al final la conclusión es que el beneficio para unos es bastante exiguo, pero las cargas para otros pues sí que son notables. Entonces, no sé, echamos en falta y llevamos tiempo echando en falta una hoja de ruta, una mejor planificación y pues el punto de llegada de momento es este. Por eso decía al principio que nos abstenemos, pero creo que son con una abstención crítica, como se ha podido comprobar en mi intervención, y consideramos que es una abstención bastante generosa porque esquiva, por decirlo de alguna manera, las responsabilidades políticas para centrarnos en no perjudicar a la calidad de vida de los vecinos y vecinas de Usansolo. Bai, arrasti on. Bueno, muchas cosas de las que le escuchaba a Víctor, pues casualmente las pensamos igual. Quiero decir, no sé, EAJ-PNV ha analizado los informes tanto de intervención como de tesorería, como de secretaría y bueno, creemos en base a ello que el equipo de gobierno de Galdakao trata de aprobar deprisa y corriendo una encomienda convenio de gestión entre Usansolo y Galdakao, sin información a las fuerzas de la oposición, Y lo más preocupante, ¿no? Sin herramientas jurídicas que den cobertura a la situación de irregularidad que se ha generado. Sin información a las fuerzas de la oposición, claramente. Acaba de decir Iñaki Urgoiti que a nivel político y a nivel técnico que se reúnen semanalmente. Pues para reunirse semanalmente, poca información nos está trasladando a los grupos de la oposición. Y mira que la hemos pedido, hemos insistido, hemos introducido por registro solicitudes, hemos pedido en comisión. Pero bueno, siempre la poca información que se nos ha dado siempre es muy generalista, muy, muy en la superficie, y ahora resulta que venimos con un punto de urgencia a este pleno. En ese sentido, hemos votado que no a introducir este punto de urgencia, porque por una cuestión de coherencia también, ¿no? Nosotros, EAJ-PNV, ya el año pasado, en noviembre, presentamos una moción que fue rechazada, por cierto, por el equipo de gobierno, donde instábamos de alguna manera al equipo de gobierno a que se comenzasen a dar los pasos adelante y se procediese a planificar la dotación a Usansolo de los servicios necesarios y personal necesarios, y así como los convenios para el uso de servicios. Bueno, pues este equipo de gobierno votó no. ¿Y dónde estamos ahora? Pues estamos, como vuelvo a repetir, deprisa y corriendo, con urgencia, porque hay que hacerlo ya. Bueno, pues sin información y sin documentación en tiempo y forma, EAJ-PNV, pues va a ser complicado que les dé un voto positivo. La clara incapacidad de gestión de este equipo de gobierno ha dado lugar a que Galdakao ahora mismo esté soportando una gran presión y carga de trabajo en el personal trabajador y que se estén asumiendo además los costes del personal adscrito a Usansolo por parte de Galdakao. ¿Y por qué? Porque me pueden hablar de que al final del año que viene o cuando corresponda o lo que proceda en el convenio será una liquidación económica de los costes. Bien, ¿y los costes personales? Quiero decir, ¿quién va a gestionar todo? ¿Quién va a tramitar todo? Hasta los expedientes que corresponden a Usansolo corresponde la tramitación por parte del personal de Galdakao. ¿Por qué no se ha hecho la modificación de la RPT correspondiente para ya dejar las cosas como corresponde y tener al personal que está en Usansolo ahora mismo haciendo sus tareas, pero que le está pagando el Ayuntamiento de Galdakao? Es que al final va a haber una duplicidad de tareas en el personal funcionario de este ayuntamiento. Y a pesar de la lista de reparos incluidos en los informes del personal técnico de este ayuntamiento, el equipo de gobierno pretende aprobar hoy este convenio. Los costes de reasignación del personal del Ayuntamiento de Galdakao al Ayuntamiento de Usansolo, vuelvo a repetir, lo están asumiendo las arcas de Galdakao por esa no modificación de la RPT. Creemos que desde noviembre, que introdujimos nuestra moción, se podía haber informado con transparencia, se podía haber trabajado de otra manera y gestionado de manera más efectiva. EH Bildu, en diciembre del pasado año, publicaba un comunicado en el que, además de variadas lindezas, hacía mención a que la transferencia de servicios a Usansolo se haga tranquila y ordenada. Bueno, pues lo que vemos desde AJPNV es que ni tranquila ni ordenada, a tenor de las prisas y de los informes técnicos emitidos. Es más, Galdakao asume gastos que no le corresponden y para terminar, decir que a EH Bildu o a este equipo de gobierno en su conjunto, que una cosa es predicar y otra gestionar. EH Bildu. Bai. Bueno, ikusten dugu hemen berriro egon dala aldaketa bat, ezta? Egon zan momentu bat danok geundela oso pozik eta danok gure gendun hartu protagonismo bat Usansoloko prozesuan, eta orain, bueno, bueltatzen gara, lehengora eta arazoak ikustera, nik uste dut ez dauden lekuan. Usansoloko segregazio prozesuari bultzada itzela eman zitzaion aurreko agintaldian, eta horri esker, gobernu talde honek eman zion bultzada horri esker, gaur egun esan dezakegu Usansolo, herri bat dela momentu honetan. Oraingo agintaldian daukagu beste erronka handi bat, hura handia izan zen, baina oraingoa da, erronka be parekoa, herri bat sortu behar du Usansolok. Eta guk esan nahi dugu, Galdakaoko udala, gobernu talde hau, ondoan egongo dala bidea egiten eta elkarlanean. Bide honetan gainera ez gaude gu bakarrik, gaude, Usansoloko kudeaketa batzordea, Galdakaoko udala eta Bizkaiko Foru Aldundia. Bai, maila teknikoan zein politikoan, elkarrekin lan egiten eta, erronka handi hau, herri bat, zerotik sortzea, uste dut, esperientzia askorik ez daukagula hemen gauden inork honetan, aurrera ateratzen. Eta egia da, trasbase hori egin dadin modu zuzen baten eta lasaitasunez, uste dut, pausoak ematen ari garela, gelditu gabe, apurka, baina gelditu gabe. Eta hemen eskertzekoa da eta aipatzekoa, bai, gure udaleko, Usansoloko idazkariak eta aldundiko teknikariek, egiten ari diren, lana. Nik uste dut gaur onartuko dugun lankidetza hitzarmen honetan, pausu asko emango dira, esan dugu, babes juridikoa emango diola hemendik aurrera egingo dugun lanari, baina batez ere gauza bat, ez? Ziurtatuko du, Usansoloko herriak, zerbitzu publikoak, jasotzen jarraituko duela. Eta zentzu honetan esan behar dugu baita ere, arautzen dela, galdakoztarren, interesak zelan bermatuko diren, Ekonomikoki zelan, ze ondorio daukan gure gain hartuko dugun kudeaketa honek, eta iruditzen zait oso larria orain ja erantzunez, E A Jk, esatea asumitzen ari garela ez dagozkigun gastuak, eta ez dakit, ordaintzen edo mesede bat egiten ari izango bagina bezala, edo, galdakoztarren interesak defendatu gabe ariko bagina bezala. Eta hori ez da horrela, txostenean agertzen da, guztia likidatu egingo dela, esan dudan bezala teknikariek lan handia egin dute, kuantifikatzen, ze gastu suposatzen duen, hemen, agindu honetan dagoen edo hitzarmen honetan, dagoen zerbitzu bakoitza, eta hori, kontuan hartu behar da. Pertsonalaren inguruan, pertsonalak egingo duen lan hori eta egiten ari diren lan hori ere kuantifikatuta dago, agiri honetan, hitzarmen honetan. Badakigu, suposatzen duela lan bat udal honentzat, eta hori ere baita ere kuantifikatuta dago. Orduan, ez genuke nahi zabaltzea, ideia hau, Ari gara arduraz, jokatzen, elkartasunez, ze hori da tokatzen dana momentu honetan, Galdakaok jokatzea arduraz eta elkartasun handia adieraziz, usansolotarrekiko eta zerbitzu publikoak, jaso ditzaten. Eta esaten dituzue, hitz egiten duzue prisei buruz. Esan dugu, enkomienda hau edo, hitzarmen hau, hitzarmen honen, detaileak landu dituztela teknikoki, eta gu egon gara lan hori, bukatutzat, dauenaren zain. Ondoren, Usansoloko, osoko bilkurak onartu egin du. Eta hori izan zen pasa den ostegunean. Orduan, ez dakit, prisaka gabizela, nik uste dut ez dugula eduki aukerarik lehenago, besterik egiteko. Eta prisa da zerbitzu publiko horiek, usansolotarren esku gera daitezen, horrek daukan prisa, eta uste dugu justifikagarria dala gaur egun, gaurko egun honetan ekartzea hona, urgentziazko puntu bezala. Azkenengo hilebietan batzordeetan uste dut tratatu dala, lehenengo hasi zarete esaten ez dala informaziorik eman, gero esan duzue orokorrean, eman dugu, geneukan informazioa eta ematen ziren pauso guztien berri. Egin diren bilera guztien berri, bai teknikoak, bai politikoak, tekniko-politikoak eta instantzia desberdinek egin dituztenak. Orduan, bueno, nik uste dut, zentzu honetan berriro be eskatuko genuke, jartzea mesedez Usansoloren alde eta jarraitzeko ulertzen momentu honetan aurkezten duguna onuragarria izango dala, Usansolorentzat eta, arduraz jokatzen ari garela eta baita ere galdakoztarren interesak defendatzen. Bigarren txanda, osoak, Usansolo Herria. Bueno, a ber, gitxi gora bera, Edurne azaldu du ondo, eta, erantzun guztiek eman dugu. Nik bak esatea, bueno, hori batzordean esaten duzu moduen, ez, nik uste dut azkenengo hiru batzordean, azalpen onak egon direz, eta ez da egon galderarik. Osea, ez da egon galderarik honi buruz. Nik uste dut, hemen udalan egoten da, egoten gara, eta ez da etorri inor gurengana, hori galderak egiten, aber zelan doa prozesua, ez dakit zer. Ez dakit, zergatik esaten duzu, ez da egon, transparentzia. Osea, hiru batzorde, azkeneko batzordetan, ez da egon galderarik honen buruz. Guk azalpenak eman dugu, bai, azalpenak orokorrak, baina ez dauela egon galderarik. Bueno, Víctor, es verdad que el Ayuntamiento de Galdácano, va a liderar los servicios, o sea, va a liderar, el trabajo técnico, pero las decisiones de qué es lo que se quiere hacer, políticas van a ser de la gestora Usansolo. La hoja de ruta es la memoria, y la memoria bien claro pone que Galdácano tendrá que ir dando servicio mientras Usansolo no pueda hacerlo. Nosotros no podemos hacerlo ahora. Ya nos gustaría. Algunas cositas ya vamos cogiendo, pero todavía no vamos a hacer. Se ha hecho una la semana pasada. Bueno, no hemos tenido unas cuantías económicas para poder, no hemos tenido un presupuesto porque no teníamos dinero para poder empezar a hacer este trabajo. Nos lo han dado, el presupuesto se ha aprobado la semana pasada, entonces ahora ya empezaremos. Se ha hecho una RPT, la semana pasada se ha aprobado, ya tendremos, personal para ir haciendo cosas y poco a poco. No sé si queréis que de repente hagamos todo sin gente, eso está puesto en la memoria. Entonces, las decisiones políticas van a ser de Usansolo. Y el tema de económico, pues yo creo que Edurne ha dicho, está en la memoria bien claro que aquí, hombre, al céntimo posiblemente no lleguemos. Ya nos gustaría llegar al céntimo. Pues igual Usansolo pierde algo, igual Galdácano pierde algo. Pero está bien claro que va a haber liquidaciones a final de año. Y, no sé, no, de verdad, no, no sé de dónde, no, no sé qué más comentar al tema. Vale, eskerrik asko. Alderdi Sozialista. A ver, quiero decir, nosotros somos muy empáticos en el sentido de que somos conscientes de que crear un municipio de un día para otro no es viable y es complicado. Y lo mismo que decimos, que en ocasiones hemos echado en falta que se nos aclarase cuál es la hoja de ruta que este ayuntamiento iba a seguir, que hemos echado en falta más información. Tampoco tengo reparos en, por ejemplo, en reconocer, porque tratamos de ser justos, pues que en la comisión de territorio, el concejal Asier Eguiraun sí que nos ha ido en determinados contratos que pudiesen afectar a esa comisión y que tuviesen algún tipo de impacto con relación a la segregación de Usansolo. Y yo tengo que agradecer que esa información sí que nos ha dado. Pero eso no quita que, como decía antes, estamos aprobando de urgencia este punto habiendo recibido el expediente hace 2 días y que se nos ha dicho desde el propio gobierno municipal que esto es importante meterlo de urgencia para que la ciudadanía de Usansolo no viese perjudicado su disfrute de los servicios que el ayuntamiento le tiene que dar. Entonces, no me parece compatible al acusar a la oposición de una especie de generar alerta o de que vemos problemas donde no los hay, con decir que hay que aprobar este punto de urgencia porque si no los ciudadanos de Usansolo se van a ver afectados. Eso no es que nosotros estamos sacando problemas de donde no los hay. Eso es que evidentemente hay una urgencia derivada de que algo en la gestión no se ha hecho bien. Quiero decir, no creo que eso sea ni alarmismo, ni que nos estamos sacando de la manga problemas de donde no los hay, simplemente es constatar un hecho, que estamos aprobando de urgencia algo para que los ciudadanos de Usansolo no se vean afectados porque las cosas no se han hecho como se deberían de hacer. Y yo insisto, ¿no?, que al final es como una... Como la proyección a 4 años vista es, pues eso, una semi-independencia, porque al final la vinculación o la dependencia de Galdácano es muy grande y había otras opciones. Está la opción de mancomunarse y, bueno, y desde la gestora de Usansolo se ha decidido, pues, ir de la mano de Galdácano en los próximos años con respecto a la gestión de los servicios que afectan a los vecinos y vecinas de Usansolo. Y sí que me ha sorprendido que desde el equipo de gobierno se diga que gracias a lo que vamos a aprobar hoy se va a haber una seguridad jurídica o se va a asegurar que Usansolo sigue recibiendo los servicios que tiene que recibir. Bueno, es que eso ya lo teníamos en 2019, en 2020, en 2021. Quiere decir que para este viaje no hacían falta esas alforjas, ¿no? Si para asegurar que Usansolo tiene sus servicios hay que declarar la segregación y luego que el Ayuntamiento de Galdácano se haga cargo de esos servicios, pues bueno, igual... el camino no está siendo, no está yendo demasiado recto, y es que no lo decimos nosotros. Hay informes técnicos que hablan de que las cuantías no se están calculando de la manera adecuada, de que la gestión de los recursos humanos, en la gestión de los recursos humanos, no se están haciendo las cosas de manera razonable y supone una sobrecarga para el personal del Ayuntamiento de Galdácano, y eso no nos lo estamos inventando. ¿Que se está siguiendo lo que dice la memoria? Muy bien, pero la memoria era un punto de partida en una fase muy concreta del proceso. Por eso nosotros insistíamos tanto en la hoja de ruta con relación al trabajo que iba a hacer el Ayuntamiento de Galdácano una vez aprobada esa segregación. Y que las decisiones políticas se van a tomar en Usansolo, pues hombre, así debería ser. Lo que pasa que, visto lo visto, es más un acto de fe que una certeza o una seguridad, ¿no? Pero bueno, insisto, nosotros nos abstendremos para que la ciudadanía de Usansolo, pues, pueda seguir recibiendo los servicios por parte del ayuntamiento de la misma manera que los hacía antes de producirse la segregación. Eskerrik asko. Eusko Alderdi Jeltzalea. Yo quería comentarle a Edurne que siempre me resulta en sus intervenciones como cierta tendencia, y no se lo tome a mal, pero cierta tendencia manipuladora de las palabras que argumenta en este caso EAJ-PNV, ¿no? Yo creo que esta tarde lo ha vuelto a hacer otra vez, ¿no? Continuamente habla de cuestiones pues, genéricas, de lo que Usansolo necesita, que, por supuesto, si ahí estamos totalmente de acuerdo. Es que yo no sé en qué momento hemos dicho que no estamos de acuerdo que Usansolo disfrute de los servicios que la ciudadanía usansolotarra tiene derecho a disfrutar, por supuesto, pero es que parece que no se leen los informes de los técnicos de este ayuntamiento. Es que pasan de puntillas siempre por los informes del personal técnico de este ayuntamiento. Y el 99,9% de las palabras que he dicho en mi anterior intervención hago referencia a lo escrito en los informes del personal técnico de este ayuntamiento. Entonces, no manipulemos, de verdad, y seamos honestos. Verdaderamente, EAJ-PNV lo que está viendo y lo que no estamos viendo, que tampoco se nos cuenta, es todo lo que está detrás de esta gestión que se está haciendo, y lo que está detrás es una sobrecarga brutal en el personal, en los trabajadores de este ayuntamiento, y que Edurne Espilla lo lleva al tema del cálculo económico. No, oiga, hay una carga de personal, que luego las cuentas cuadrarán, ya lo veremos. Pero de momento hay una carga hacia el personal de este ayuntamiento brutal. Y en cuanto a la falta de planificación, por supuesto que hay una falta de planificación. Y si se leen los informes, vuelvo a reiterarme, verán cómo se hace referencia a que hay una inexistencia de indicaciones claras por parte del equipo de gobierno sobre la tramitación de expedientes que corresponden a Usansolo, al no haberse previsto los aplicativos necesarios para la gestión de dichos expedientes que corresponden a Usansolo. ¿Esto es una falta de previsión y de gestión? ¿Sí o no? Entonces, no lleve el discurso EH Bildu, de verdad le rogaría que no llevase el discurso a otros parámetros que no está hablando EAJ-PNV. EAJ-PNV apoyamos el proceso de segregación. De hecho, un acuerdo en Madrid hizo que se bloquease judicialmente. EAJ-PNV, ¿vale? Y lo que estamos es pidiendo información desde el minuto uno. Cuando Iñaki Urgoiti habla de que no ha habido ni una pregunta en la comisión correspondiente donde se ha dado cierta información, le diré que si no hay preguntas es porque nos dedicamos a escuchar, a entender, a preguntar a los técnicos y a saber cómo van las cosas. Y, por supuesto, también introducimos por registro solicitud de información por escrito. Entonces, no vengan a darnos clases de cómo hacer nuestro trabajo, de verdad, porque todos estamos en la misma línea, pero en la forma que lo están haciendo ustedes, la forma de gestionar esto, de momento no nos da ninguna garantía. Eskerrik asko. EH Bildu. Bai, bueno, esanda dago ia guztia, baina nire ustez ez bozkatzea ezezkoa gaur, hau hemen tratatzeari eta ja ebazteari gaur, ez da usansolotarren eskubideen edo zerbitzu publikoak bermatzearen aldeko hautua. Hori ez da. Aldundiak, eta hori komentatu da be inoz, 5.000 biztanletik beherako herrietan zerbitzuak ziurtatzeko ardura aldundiarena da. Eta ikusi duguna izan da Usansolo herria denetik aldundiak Usansolori eskaini zion gauza bakarra izan dela langile bat idazkari funtzioak bete dituena egun eta erdiz lan egiteko Usansolon. Egoera horretan 3 hilabetetan nola uste dugu bermatuko direla zerbitzuak? Ez badugu Galdakaotik ahalegina egiten eta kudeatzen. Nola egin daiteke? Nik uste dut argia dala, ezinezkoa dala hori horrela egitea. Iñakik esan du, orain onartu da lanpostuen zerrenda, oraindik ez dira bete, evidentemente, lanpostu horiek, eta jarraitzen du Usansolok eukiten langile bat egun eta erdiz. Nola egiten dugu zerbitzu horiek ziurtatzeko? Ez bada gure elkartasunarekin eta gure ahaleginarekin. Baina, esan dudan bezala, hau guztia kuantifikatuta dago eta gero likidatu egingo da. Galdakaok ez du ezer asumituko eta esan dudanean, alarma sortzearena esan urgentzia edo ez urgentzia. Esan, iruditzen zait ez dala zabaldu behar ideia hori, gu, ez dakit, kudeatzen ari garela beste batzuei dagokiena. Ez, egiten ari gara, baina gero likidatu egingo da eta onuragarria izango da, nik uste dut bai Galdakaorentzat eta bai Usansolorentzat. Eta besterik ez. Jarraituko dugula, elkarlanean eta bide beretik, Beti bezala, konpontzen bidean aurkitzen ditugun arazoak, baina jarraian hor ondoan egoten ez, batzutan bai ondoan eta beste batzutan ez. Bozkatuko dugu. Bai, bozkatuko dugu. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Auzoak bai, Usansolo herria bai, PSE abstentzioa, EAJ ez, EH Bildu bai, hortaz, onartua geratzen da. Hurrengo puntue, antzeko zozer, 12. puntue, Asier Egiraunek azalduko dau, puntua sartzearen arrazoia. Eta da, 2123, 2021 espedientea, zuzkidura bizitokien kontratua aldatzea. 5.000 esan dut, ez? Bai, 5.123, bai. Hori, bueno, Asier Agiraune hirigintza zinegotziak azalpena emango dau eta Eskerrik asko. Eskerrik asko, Iñigo. Puntu honen xedea, hiri antolamendurako plan orokorreko CR19 izeneko egikaritze unitatean 60 zuzkidura bizitoki eraikitzeko obren kontratua aldatzeko proposamena udalbatza honi proposatzea da. Hori egin aurretik, apirilaren 22 arte, ez denez hori egiteko diru partida indarrean egon, gaurkoan urgentziazko puntu bezala ekartzea erabaki dugu eta udalbatza honi eskatzen diogu urgentzia hori berretsi dezala eta gai zerrendan sartu dezala. Udalbatzak gobernu talde honi eman zion mandatua bete ahal izateko eta dagozkion herritarrek bizitokia ahalik eta arinen erabili ahal izateko, ezinbestekoa da kontratua aldatzeko proposamen hau gaurkoan onartzea. Eskerrik asko. Bozkatu egingo dugu puntua ezartzea. Bai, urgentzia bozkatuko dugu. Aldeko botoak? Kontrako botoak? Vale. Auzoak alde, Usansolo Herria alde, PSE alde, EAJ kontra, EH Bildu alde, hortaz, puntua gai orokorrean sartzea adosten da. 13. puntua orduen, 5123/2021 espedientea, Galdakaoko hiri antolamendu plan orokorreko UE, Unidad de Ejecución, ZR hemeretzian, 60 suskiara bizitoki eraikitzeko proiektua idazteko eta obrak egiteko kontratua aldatzea. Ez dakit azalpenik behar dan, edo mundu zuzen ja aurreko puntuen. Ez, mundu taz, gero ja parte hartzean. Orduen, eztabaidara pasatuko gara. Auzoak, ez? Usansolo Herria, Alderdi Sozialista, ez? Eusko Alderdi Jeltzalea, ez? EH Bildu. Azalpenak nahi badituzu emango ditut, zertan da. Zertan datzan esango dut, beste barik. Esan bezala, gaurkoan kontratuaren aldaketa onartzea proposatuko dugu. Horregaitik kontratu honetan berariazko klausula administratiboen prezioak, prezio itxia finkatzen duen arren, azaroaren zortziko 9/2017 legearen 2003 artikuluan xedatutakoaren arabera, salbuespen gisa, administrazio kontratuek indarrean dauden bitartean aldatzea baimentzen dute. Aurreikusita ez dagoen aldaketa bat egin behar denean. Jarraian, udaleko zuzendaritza fakultatiboaren oniritziarekin egindako aldaketa nagusiak deskribatuko ditut. Saneamendu sarearen trazadura eta kokapena aldatzea, 77.704,21 euro. Saneamendua eta horniduraren ibilbidea aldatu egiten da, aparkalekutik zuzenean joan beharrean albo batetik eraman nahi delako, gero lurrazpiko aparkalekuak arazorik izan ez dezaten. Zapaten zimendu kota aldatzea, sare elektrosoldatua jartzea eta indusketa handitzeko ekarpen materiala, 20.793 euro koma laurogeita hamabost. Inguruko biztanleen eskaerei erantzunez, eraikuntzaren kokalekua 5 metro hegoalderantz mugitzen da eta ondorioz zulo handiagoa egin behar da eta material gehiago behar da. Gas hartune berria garbitegi gelaraino, 5.541,14 euro. Proiektuak sare elektrikoa bakarrik aurreikusten zuen eta beharrezkoa ikusi da obra aurrera joan ahala gasa erabiltzeko aukera edukitzea. Aireztapenera eta aire giroturako hodiak aireztapenerako eta aire giroturako hodiak jartzea egokitu gabeko lokalean edo, aurrerago emango zaion erabilera errazteko erabilera anitzeko lokal honi ere instalazioa egiten zaio. Hasieran erabilera gabeko gela zena, garbiketa gela berri bezala egokitzea, 28.845,77 euro. Garbiketa gela aldatu zen, obrak aurrera egin ahala kudeaketarako eta auzokoen erabilerarako egokiago irizten ziotelako teknikariek. Ur presio ekipoa instalatzea, 10.003,98 euro. Egongo diren aldaketak aurreikusiz, erabiltzaileen arteko eraikuntzaren goiko solairuetara ura indar nahikoarekin heltzeko egiten da aldaketa hau. Zerraila magnetikoen instalazioa. Egongo diren aldaketak aurreikusiz, erabiltzaileen arteko giltzen aldaketak errazteko. Kalitate kontrola, zuzendaritza teknikoak egindako eskaera da eta proiektuak aurreikusten zuen arren hasiera batean kontratatu ez zena. Teilatua inguratzen duten paretetan estalkia jartzea. Hau da, goikaldean eraikuntzaren teilatuan, inguratzen duten hormak gainaldea estalita izatea ur filtraziorik izan ez dezaten. Eta gero, hartune elektrikoa, 89.798 euro, Iberdrolak eskatutako aldaketei erantzuteko egiten da, eta energia hartzeko sarbidearen distantziagatik gertatzen da. Egiten den aldaketa guztia, 724.000 724.236,12 eurokoa da, eta honek suposatzen du kostu osoaren %5,2. Eskerrik asko. Bale, ba, ez badago besterik. Bai, Koldo. EAJ-tik. Bai, eskerrik asko alkate. Alde batetik eskerrak emon Asier Egirauni, ze jakinda hau urgentziaz etorriko zela pleno honetara, orain dela 10 egun emon zigun, azalpen guzti hauek eta eskertzekoa da, beste kasuaren moduan. Bale, ez dakit, erantzungo duzun, edo? Ba, eskerrik asko zueri ere. Ez, bale, ba, bozkatuko dugu. Bai, bozkatuko dugu, aldeko botoak. Bale. Danok alde, hortaz onartua geratzen da. Bale, ba, orduan, 14. puntue, 6346/2023, 2023ko ekitaldien talde politikoei egindako esleipenak, hamabosgarrena, 1359, 2024, 2024ko hirugarren kreditu aldaketa, hamaseigarren puntua, 1504, 2024, 2024ko laugarren kreditu aldaketa, hamazazpigarrena, 995, 2024, 2024ko lehen hiruhilekoko aurrekontuen exekuzio maila, hamazortzigarrena, 1947, 2024, espedienteari dagokion diruzaintzako gerakina, hemeretzigarrena, 1984, 2024 espedientea, 2024ko lehen hiruhileko berankortasuna eta hornitzaileei ordaintzeko batez besteko epea, hogeigarrena, 752, 2024, espedientean lehen hiruhileko kontaketa akta, hogeita batgarrena, 976, 2023, diruzaintzaren plangintza, hogeita bigarrena, 2024ko martxoan 13tik apirilaren 16ra arte emandako alkatetza dekretuen eta zinegotzi delegatuen ebazpenak, eta hogeita hirugarrena, orain bai, galderak eta eskaerak. Beraz, ez dakit galdera edo eskaerarik dagoen. Erregua, bestetik, ez. Ba, Ainhoa, esan. Bai. Voy a ser breve. Yo, de verdad, le rogaría al equipo de gobierno que no le echen la culpa de su gestión a la Diputación Foral de Vizcaya. Y lo ruego encarecidamente porque no es la primera vez y parece que cuando no se saben solventar las cuestiones respecto a la segregación en este ayuntamiento, echamos el balón a la Diputación Foral de Vizcaya. La Diputación Foral de Vizcaya no va a venir aquí a hacerles los deberes a este equipo de gobierno. La Diputación Foral de Vizcaya no va a venir a modificar la RPT, Ainhoa, Ainhoa, no va a dotar de Ainhoa, herramientas al personal de este ayuntamiento y no va a hacer el trabajo que Ainhoa, barkatu. Ez da Eskerrik asko. Askotan egiten duzu, eta azken puntua da erregu bat, baina ez da eztabaida sortzeko beste puntu bat, bai. Ulertu dugu lehenengo esaldian, argi eta garbi. Bai, eta hurrengoan ja ez dut onartuko beste eztabaida bat piztea azken puntuan. Bale, ba, bukatutzat emango dugu osoko bilkura orduan. Eta gero publikotik galdera baldin balego, baina lehenengo amatauko dugu ze kamarak. Ba, Mateu zeuk. Ah, hemen dago. Listo?